Golaoitiari gonbidatu dugu. Kaixo Irati. Ondorengo jolastaldian, irrati honi buruzko xehetasun gehiago jakingo ditugu, eta Juan Mariren bizitzari buruz gauza asko ikasiko ditugu. Beno, Juan, hasteko galdera batzuk egingo dizkizut. Nola hasi zinen irrati munduan eta nola sortu zen Bizkai irratia? Hasieran irakasle lanetan nenbilen, baina urte bat geroago euskal programaketan lan egiten hasi nintzen. Eta nola izan zen hasiera? Hasierak ez ziren errezak izan, hala ere euskara uzteko Bizkai irratia sortzea lortu genuen. Zer programaketa eskaintzen diozue Bizkai entzulei? Bizkaiko eta Euskal Herriko albistei buruz informatzea da gure helburu, euskara hizkuntza erabiliz. Etorkizunerako nola ikusten duzue euskararen eta zuen irratiaren egoera? Gure hizkuntza mantentzea eta hainbat pertsonei ezagutaraztea. Eskerrik asko parte hartzagatik eta hainbat zalantza argitzagatik. Hurrengo batera arte. Bai, eskerrik asko zuei. Agur. Eta orain Itziar Castrorekin eta Kirolekin utziko dizuegu.